Aitaren eta Semiaren eta Espiritu Santuaren izenean, jauzen zuekin, senideok, aitor ditzagun bintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu da izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakikula jaiko guzti zantzua, bat gure pekatuak barkatunik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz, jainkoan guztigun beti egoa, setotu dugan sinismena, esperantza eta maitasuna. Eta egizu, itzematen diguzuna lortuan izateko, maitaritza dura zuen aginduak, zure Jesu Kristo
gehienetan konpasioan oinarrituta edo konpasioekin sortutakoa. Jesusek norbait sufritzen ari zen ikusten zuenean, eta batez ere, batzutan umilez, baina batez ere, umiltasunez laguntza eskatzen egin zion, harek nahi bidez lagundu behar zuen, eta lagundu egiten zuen. Modu hortan bere konpasioa, bere arrukia, bere ontasuna garbi adierazten zaizkigu, eta aldi berean bere ahalmena. Halako gauza harrigarriak egiten zituen jendeari laguntzeko. Eta erakutsi zigun Jesusek ez hori bakarrik, bi gauza horiek, inongo zalantzarik gabe, bere ontasuna guk hortan imitatu dezagun, azken finean, konpasioa guk ere egin dezakegu, laguntzen saiatzea guk ere egin dezakegu, eta bestetik bere ahalmena guk hortan ezagutu dezagun nor den, bere nortasuna, bere jainkotasuna ezagutu dezagun, hain zuzen ere. Horregatik, bi gauza horiek Jesusek erakusten dizkigu bai, hortaz aparte, lehiak eskotan ere baditugu bezio gehiago ikasi beharra. Eta horietako bat da gaurko kontatzen geratzen zaiguna. Gauza guztien gainetikan dagoela maitasuna. Eta larunbata baino gehiago Jesusek ez die esaten larunbata ez kunplitzeko, larunbata kunplitu behar ez denik, larunbata importante ez denik Jesusek horrekorik ez die esaten, baizik eta larunbata ez dela kunplitu behar duzten premia dagoen pertsonari laguntzeagatik. Eta oso adibide garbi hartzen die, zuek askoa edo hiria askatzen dizuen burutik edan dezaten. Egarriak edo egarriz hil ez daitezen, eta zenbat ez gehiago pertsona bat sufritzen ari dena nik sendatzea, ez da baita ere larunbata baino gehiago dagoz bat konplitzea. Guzera Jesusek ulertzen duen gainera garaiatako jende guztiei. Ez bakarrik, bere maitasuna, bere ontasuna, bere ahalmena ezagutzeko, baizik eta ulertzeko benetan jainkoak larunbata bere herriari ematean ez zuela nahi esklabutza baten menpe gelditzea bere herria, baizik eta libreako egitea, atsedetzeko eta ongi pasatzeko egun bat bere herriari ematean, baina ez horren esklabu bilakatzeko, ez batzuk bestei favorerik edo laguntzarik ez eskaintzeko. Horixe da, Jesusek ulertzen eman ezienak bere garaiko fariseoei. Eta haiek esan genezake zenbateraino ziren itsuak agertzen zaigu asamatzen ziren. Ikusten dugu kasu honetan Jesusek makurtua zen pertsona bat zutatu zuela, beste askotan agertzen zaizkigu Jesusek larunbatez egindako bidaiak eta probak egiten zituen errealitatean garbi adierazteko. Eta beti ohartzen gara fariseoak asmatu egiten zirela, gaizki hartzen zutela, ez zuten pozik hartzen sufritzen ari zen pertsona hura sendatu zelako, baizik eta asarri amargu sentitzen zuten larunbatez Jesusek sendatu zuelako. Batzuk akaso entzaki bezala, Jesus gorrotatzen zutelako, eta beste batzuk, besterik gabe, hain zuzen ere, ez zutelako entenditzen, hain zuzen Jesusek erakutsi izan zigun errealitate sakona. Eta egin zago orain gure eskariak. Eskari zagun, bereziki sufritzen ari diren guztien alde, jaunak gitarra laguntza eman dezaien eskatezagun jaunari. Eskatezagun, baita ere, bere etxeetatik urruti bizi diren guztien alde, arki dezakela restauraren laguntza gertutasuna eskatezagun jaunari.
Begira jauna, ekarri dizkizugun eskaintza hauei, guk zure zerbitzariok egiten dugun hau, zuretzat goresgarri izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aitak guztiz santu, jangoiko alguztidu betireko horri, ona zeralako egin zenuen gizona, eta bere erruz galduta zegoena, erosi egin duen izbeterik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aineruek zure onditasuna goresten dute, espiritu doan zuek zure osue adoratzen, goiko iranen zuri eustez agur egiten, ostasun berak behitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotxak. Santu egizkizu bada, hogita doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoara, ogiatu eta eskerrak emanez agindu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio botatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kamizak berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztio botatik, hau bere odolaren kamiza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizuean bere horretan. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta bizueran gogoratuz, biziaren ogia eta salbaketan ikariza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sentitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldunik dagoen zure izan. Eramazu behitasun osora Frantzisko gure itasuntuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean bandian gure sendeak eta hildako guztiak. Arritzazu zure horpegiaren argitan, errukizan izkingo horren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Doartsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko alguzten hori Espiritu Santuarekin
noiz etorriko den zain galdera. Jesucristo gure jauna zu esnaba apostoluei bakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren